Etxean naz, fikan bizi naz eta mermeladak eta kontserba vegetalak egiten dugu. Olatxuko laborea proiektua. Iruñan nekazal ingeniaritza ikasketak egin nituen eta karrera bukarako proiektuan hasi nintzen lantzen apur bat agroekologia eta esperientzia txikiak eta proiektu lan agroekologiko txikiak, eta horre ikusi nuen apur bat nik etorkizunean edo nahi nuela hori landu. Harrietara etorri nintzenean, Olatxu baserrira joan nintzen, aitit eta amomak baserritarra direla eta joan ginen beraiekin bizitzera eta apur bat nekazaritzan lanean hastera, apur bat ikastera, eta horri bile ginen familiako terrenoetan lanean. Eta gero egia da, ikusi genuela fruta transformatu nahi genuela, orduen obradore bat martxan ipinteko ideia hasi zitzaigun. Geneukan ekoizpen tamainarako eta gu nahi genuen eredurako, nahi genuela obradore txiki bat martxan jarri, eta ez genekin oso ondo nondik tiratu edo ze esperientzia ezberdin ikusi holako eredu bat sortzeko. Gero egia da, gero eta esperientzia gehiago dauzela eredu txikian lan egiten dutenak, eta apur bete horretan oinarritu genuen eta martxan jarri genuen obradore txiki bat. Urte batera edo topatu genuen hemen fikan terreno hau, eta azkenean terrenoak berak bazituen fruta nahiko txu sagarrak, ikoak, kokaranak eta martxan zituena, eta gero espazialetik nahiko zabala zen, eta ikusten genuen igual invernaderoak eta obradoratan nahi pinteko aukera ematen zigula. Eta orduan erabaki genuen eta salto eman genuen terrenoa erostera. 7.500 metro karratu inguru dekoguz, eta batez be dekoguna da frutalak, gero frutu txikiak duela urte bilandatu gendu zenak, eta gero hortuariak eta alorak dekoguz. Edozein konserba egin baino lehenengo da lehen gaia, kasu honetan fruta edo berdura, kalitatezkoa izatea, ez? Azkenean jaten duguna gara eta egiten dugun edozein konserbaren lehen gaia azkenean hori da gero kontsumituko duguna. Orduan oso importanta da ekoizpena garbia izatea, guk adibidez eredu agroekologikoan lan egiten dugu. Kasu honetan ingo dugune da iko mermelada. Orduen guk egiten duguna da ikoak batzen duguz, ikoak batzeko momenturik onena abuztu bukaeran irailean batez be, azten da iraila urri hasikeratik, hilabete batean izaten da batez be ekoizpen osoa. Egia da batzen duguzela, helduta dauzenak eta iguale hain helduta ez daudenak, azkenan helduta daudenak gero eta azukera kontzentrazio gehiago dekie eta besteak apurre egitze. Orduan bien arteko oreka bat egiten dugu eta batera sartzen dugu mermelada egiteko. Fruta ezberdinak pektina kantitateekie, baina egia da sagarrak badeko pektina kantitate altua, batez be berde dauenean, eta hemen ere sagar pilo bat dekogu zenez, erabiltzen dugu normalan sagarra testura hori emoteko. Ikoaren kasuan ez dugu sagar pektina erabiltzen, ze azkenan ikoak ere nahiko testura egokiak goten dugu mermelada egiteko, orduan kasu honetan egiten dugune da ikoak batu, obradorera erabaten duguz eta bertan uragaz garbitu egiten duguz, zikintasunen bat badeki edo dana alakoa, eta gero zuzenean kazuelan sartzen dugu eta ur apurtxu bategaz suba joan ipinten dugu bigundu eta egosi arte. Behin kazuelan daudela ur apurtxu bategaz, uzten dugu normalan 30 edo ordu bete hartu dugun kantidadaren arabera, eta tapa zarratuta dekogule, bigundu arte bertan izten dugu. Behin bigun dagoela, pisatu egiten dugu, trituratu egiten dugu, eta gero gehitzen dutzegu azukera eta limoi zukua. Azukeraren kasuan normalean egiten dugu kiloko 400 gramo. Pisatzen dugunean ikoa, horren portzentaia, azukera egiten dutzegu. Eta gero limoi kantitatea egiten dugu kiloko limoi erdi baten zukua. Gehituta dekogu zenean, bueltak emoten dutzegu, eta suba joan izten dugu normalean 3 ordu inguru. Tarte horretan egiten dugune da apurka-apurke bueltak emoten goaz behan azukera azpegatzeko, eta ikusten dugunean testura egokia dela, apurre loditu egin dela, sua matatzen dugu eta prestatzen dugu enbotatzeko.
mermelada bera jarran betetzen dugu eta eskuz betetzen dugu bote bakotza. Gero tapa sarratu egiten dugu eta ja prestatzen dugu baino mariarako. Baino maria prozesua egiteko egiten duguna da tarroak beteta daudena berotan lapikoan sartzen dugu, lapiko altuago baten, eta gero egiten duguna hori betetu urez, boteak kubriduta egon arte, eta irakiten ipinten dugu ordu erdiz. Behin ordu erdi pasatzen dena irakiten, amatatu egiten dugu, eta ja boteak ateratzen dugu, eta ja prest daude etiketatu eta armariotan gordetzeko. Guk produktuak saltzen dugu batez be plazan, azokatan eta gero komertzio txikietan. Importante egiten zaigu batez be salmenta zuzena, azkenean jendeak produktu ezagutzen du, proiektua ezagutzen du eta zu ezagutzen zaitu eta horrek asko egiten du. Eta gero komertzio txikiekin ere egia da horrelako produktuak eta proiektuak nahiko babesten dituztela. Eta azkenean bada beste espazio bat non irtera daukan eta komertzio txikiare lagundu egiten den, elkar laguntzen dugun. Nik esango nukena da horrelako proiektu batean parte hartu nahi, horrelako proiektu bat sortu nahi duen persona bati, niretzako klabea bat izan dela txikitasunean lan egitea, ahalik eta inbertsio gitxien, eta ekoizpenari begira ere apur bete zuke gestionatu ahal izateko zeu zer egitea. Gero baita ere saiatza beti ziklo osoa sarratzen, gero eta erosoago izateko lan egiten eta zuk ere kontrolatu ahal izateko egiten dozundan hori, bidea ez da erreza eta txikia zaren heinean zailtasunak nabariak dira, baina egia da bagaudela nahiko jente horretan lanean eta txikitasunean eginda eta apurbe saretuta zaudenean aurrera egin daitekela eraduin batean.